jarraituko dugu estadoinuekin kasu honetan izan ere eskalariak taldearen nere herri abestiarekin datoz zurrengo parte hartzaileak beraiek prestatu duten koreografia eta guzti, beraz txalo zaparra daunekin hemen taula gainean hartuko ditugu. Bueno, se dotore gainera. Bai. A ver, bihemente, eta beste bihemen. Oso ondo. Bueno, listo, ya está, nervioak enduta, ¿está? Bai. Bueno, zelan orduan, ondo? Bai. Aizue, ze gertatu da, duzuen taldekide batekin? Gaizori jarri dela. Baina, zeo zer esan nahi diozue, bai. Bidali zerbait? Zelako besarka, nola ditzen da, Maia. Venga, ba, hemendik musu bat eta hemendik besarka da bat? Vale. Venga, prez, aruntza, bota aruntza. Eta. Bai, venga, esan, Maia ditzen da? Bai. Maia zuretzako, eta bota. Vale. Venga, bat, bi eta hiru. Maia zuretzako. Asanda! Oh, zepolita. Horren egongo da, Maia etxean. Zuretzako. Bueno, bagoa zorduan? Bai. Venga, ánimo va. Oso ondo batxalo bero batamendako ere, bikain egin dutelako.